Kaixo eta ongietorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengoa, elikadura burujabetzaren aldeko plataformako Gotzone eta bigarrena, Nafarroa oinez dendako Luis. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu. 1818ko maiatzaren 5ean, Karl Marx, filosofo eta politikaren teorilari alemaniarra jaio zen. Gainera, 1945ean, Amerikarrek Mauthauseneko kontzentrazio esparrua askatu zuten. Eta azkenik, maiatzaren 5ean ere, baina 1949ean, Ian McCulloch ingeles abeslaria eta Echo and the Bunnymen taldeko kidea jaio zen. Ikusitzagun orain gaurko lerroburuak. Ehunta 8 koronavirus kasu atzeman dira Nafarroan azken egunean Leitza, Fustinana, Zizur Nagusia eta Sanduzelai nabarmenenak oraingoan. Igandean zabalduko dira itxiera perimetralak eta Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak babesten badu etxeratze agindua mantenduko da. Eskuen higienearen nazioarteko egunarekin bat egin duten Nafarroko erietxeek. 9 hautagai 2021ko kulturaren Bianako printziaren sarirako. Iruñeko udalak 58 artista bilduko ditu maiatzaren 14an abiatuko den Pamplo Sound onlineko musika jaialdiaren 2. edizioan. Gazte koordinatzaile sozialistaren inguruko kale borroka talde bateko kideak direlakoan joan den astean atxilotu zituzten 10 lagunen senide eta lagunek manifestaziora deitu dute larunbat honetarako Iruñeko Arrotxape auzoan operazio zentzugabekeria dela salatzeko. Euskararen foru legea errespetatuko duen arau bat lantzen ari direla adierazi du Nafarroko gobernuko bozeramaileak. Parlamentuko talde guztiek Belateko eta Almandozko tunelen bikoizketaren alde bozkatu dute. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, liburu bat eginen dut lantegia egingo dute arratsaldeko 5:30 Bareñengo liburutegi publikoan. Gainera, gaur ere ipuinaren ordua eginen dute Zibikaneko gaur liburutegian arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako aurrei zuzendua. Lur Usabiagak Gatxalinek ez du hitz egin nahi ipuinaren kontaketa eskainiko du. Gaurko arratsaldearekin jarraituz eta antzerki aroaren barne, Atzerrian Lurra Garratz obra taularatuko dute Huts teatroa eta arte dramak Nafarroako antzerki eskolan. Arratsaldeko 7etan hasiko da eta sarrerek 8 euroko prezioa dute. Bihar, bestalde, aurrendako atzoko eta argizko postalak lantegia eginen dute 6 eta 15 urte bitarteko gazteentzat kondestablen. Arratsaldeko 6etan hasiko da eta 2 euro ordaindu beharko dira parte hartu ahal izateko. Bihar ere, Zabalguneaz mintzo Zaragozako etorbidea eta ingurua hitzaldia eskainiko du Javier Mangadok Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 7etan. Horretaz gain, eta ostegunean, hau da bihar ere, arratsaldeko 7etan, egile berriendako literatur lehiaketa 2020 izenburupean, liburu aurkezpen eta solasaldia eskainiko dute Julio Soto, Saio Alkaiza eta Sarai Roblesek kondestableren jauregian. Ostiralean, zirku tailerra egongo da Antxoain Goloza Kultura Zentroan, arratsaldeko 4etatik aurrera lehen hezkuntzako 3 eta 4. mailako haurrentzat. Larunbatean, emozio artea laborategia egongo da goizeko 11etan Juslarrotxako Zibiboxean 6 eta 11 urte bitarteko haurrentzat. Gainera, egun eta ordu berean, 100 estanpazio lantegia ere izanen da Iturramako Zibiboxean. Jarduera hau ere 6 eta 11 urte bitarteko aurrei egonen da zuzendua. Larunbatarekin jarraituz, Gora Kasete antzerki eta musika ikuskizuna egongo da goizeko 12etan Antxoaingo antzokian. Larunbat arratsaldean bestalde goazen 7.0 ikuskizun musikatua egongo da Mutilloako kulturetxean. 2 saio eginen dituzte, bata 5etan eta 7etan bestea. Larunbatarekin amaitzeko, Zapla kopla saio musikatua izanen da 6:30 Antxoaingo antzokian. Parte hartzaileak Ainara Ieregi, Endikale Garra, Joana Ziganda, Josu Sanjurjo, Mikel Lasarte eta Sahatz Karasatorre izango dira. Igandean, Txantreako Euskaldunon biltokiak antolatuta, txangoa eta bunkerretara bisita eginen dute goizeko 8etan abiatuta. Urkiaga eta Artesiaga inguruan arituko dira, frankismoaren aztarnen atzetik.
Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 6etan, kontu kontari txontxongilo eta musika ikuskizuna egongo da Barainainen. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak igandean itxitura perimetrala ireki eta terrazetako ordutegia 10etara luzatuko duela da. Argazkiaren bidez aldiz, Ayusok erraz irabazi duela jakinarazten du, eta botoetan ezker osoa gainditu duela. Horretaz gain, kulturaren Bianako printzea saria jasotzeko 9 hautagaiak aurkezten ditu. Gai aldatuz, Foru Gobernuak banku komisioetan 1,5 milioi ordaintzen duela ere jakinarazten du egunkari honek. Bestalde, Gogoa Foroa Bakearen nazioarteko eguna sarirako proposatua izan dela aipatzen du. Gainera, Volkswagen Nafarroa fabrikatutako 9 milioi autotara iritsi dela ere jasotzen du. Eta azkenik, kiroletan, Osasunak Budimir aukeratu duela azpimarratzen du, baina 8 milioiren ordez 4 milioi inguru ordaindu nahi dituela. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroak igandean itxitura perimetrala altxatuko duela da, baina bere horretan mantenduko duela etxeratze ordua. Argazkiaren bidez, Ayusok Madrilen erraz irabazi duela azpimarratzen du, eta Iglesiasek politika utzi duela. Gainera, Bianako printzea sarirako 9 hautagaiak ere aurkezten ditu komunikabide honek. Gai aldatuz, 2025 urtera arte Belateko tunelak ez direla seguruak izango jakinarazten du. Bestalde, Nafarroa ez dagoela iraultza digitalari aurre egiteko prestatuta aipatzen du. Eta azkenik, Angel Ardanazen, hau da Osasunako gerentearen hitzak nabarmentzen ditu zorrari buruz hizketan. Gararekin jarrai dezagun. Titularra, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak PCB-ko kaleratzeak baliogabetu eta langileak berriz onartzea eskatzen duela da. Argazkiaren bidez, Kolonbiako gobernuak indarkeria zabaltzen duela nabarmentzen du. Horretaz gain, hiriko kasuagatik kondenatutako batekin lakuaren zuzeneko kontratuak aipatzen ditu azalean. Bukatzeko, Rebillak jakinarazi duenez, maiatzaren 9 ondoren, Euskal Autonomia Erkidegoa itxita egongo dela ere azpimarratzen du Garak gaurko azalean. Berriara pasako gara. Titularrak dioenez, Molak legearen aurkako helegitean ez dute zalantzan jarri murgiltza eredua. Argazkian, atxiloketak salatzeko deialdia ageri da. Horretaz gain, Auzitegi Nagusiak ITP Aero castingeko 87 kaleratzeak baliogabetu dituela jakinarazten du. Gainera, neurri murriztaileen azken hitza Espainiako gorenak izango duela gogorarazten du. Bestalde, Madrilgo erkidegoko bozketan PPek alde handiz irabazi duela nabarmentzen du, eta Voxekin gehiengo osoa lukeela. Gai aldatuz, Mexikoko gobernuak maila herriari barkamena eskatu diola azpimarratzen du azalean. Eta amaitzeko, Urmuga bigarren aldirako prest dela aipatzen du. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroak igandetik aurrera itxiera perimetrala ireki nahi duela da. Horretaz gain, Bianako printzea sarirako 9 hautagai daudela aipatzen du. Eta azkenik, positibo tasa 3,5%ra jaitsi dela jakinarazten du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur, asteazkena, ipar isurialdean giro goibela izango dugu, batez ere goizean, eta hegoaldean urdingune zabalak agertuko dira. Fronte bat igaroko da, eta horren ondorioz egunaren lehen zatian kantauri isurialdean zerua estalita egongo da eta euria egingo du, baina arratsalderako atertuko du eta ostarteak irekiko dira. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hego partean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Temperaturak behera egingo du eta iparraldeko haizea ibiliko da. Eta bihar, ostegunean, temperaturak gora egingo du. Iparraldean hodei gehiago egongo da eta hegoaldean urdinguneak zabalagoak izango dira. Kantauri isurialdean arratsalde gau partean hodeitza ugariagoa izango da eta zirimiria egin dezake. Goizean ordea giro argiagoa izango dugu. Temperatura 20 gradutik gora igoko da. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguerdian ipar mendebaldera aldatuko da.
Orain, elikadura burujabetzaren aldeko plataformako kide eta baserritarra den Gotzone dugu hemen gurekin platoan. Kaixo, Gotzone. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ongi. Ongi aurkeztu zaitut? Bai. Bueno, zuk elikadura burujabetzaren alde ez, nolabait egiten duzu, eta orain Nafarroan nahiko pilpilan dugun gai bat da, Kaparrosoko makrogranjaren kontu hori, ze egoeratan dago momentu hontan? Bueno, nik lehenbizi gauz bat esan nahi dut, nik uste dut Kaparrosoko gaia aipatzen ari garenean, ari garela asko mugatzen arazoa. Arazoa ez delakoz Kaparroso bai, Kaparroso ez, baizik eta arazoa da hemen egun Nafarroan daukagun abeltzaintza eredu intensibo industrial neurri gabekoa. Kaparrosoko gaia, Kaparroso da nolabait ere eredu horren izeberra, baina ezin gara mugatu horretara. Esan behar dut, azkeneko joan deneko 20 urte hauetan, Nafarroan eman diren politika ekonomiko eta nekazaritza politikak direla medio, erabat eraldatu dela genuen abeltzaintza egitura. Egun daukagun abeltzaintza eredu batez ere esnetako behietan, txerrietan eta olio eta oliaskoetan da ukuiluratua, oso produktibista, lurri gabekoa eta gainera azinda kopuruak neurri gabe azitzen dihoazte. Hori da daukagun errealitatea, eta Kaparroso da gai bat gehiago. Esan behar da, gainera, hemen Kaparrosokin ari gara kejatzen, baina estatu mailan eredu, granja txikiagoekin ere ari direla protestak egiten. Badago plataforma bat, Stop Abeltzaintza Industriala, eta hemen, duela gutxi, hasi gara nolabait ere norabide horretan borrokatzen. Aipatzeko pixka bat, ze errealitate dugun, esnetako behietan, egun, Kaparrosokoak izanen ditu 4.000 buru inguru, orain ampliaziorako baimena eman diote 7.200 bitarte, baina baditugu beste gutxinez 5 ustiategi 1.000-tik gora behi dauzkatenak. Badauzkagu beste ez dakit zenbat 500-tik 1.000 bitarte dauzkatenak. Orduan ja, neurriz kanpo aspalditik gabiltza eta gabiltza gainera sektore guztian. Estatu Espainiarrean, behien kasun, batazbestekoa ustiategiko da 60 behi burukoa, eta hemen Nafarroan dugu 160 behi burukoa da Europako batazbestekorik handiena. Eta gauza bera gertatzen da, esne ekoizpenean ustiategi bakoitzeko. Orduan, neurriz kanpo, zero asko sobra ditugu aspalditik. Eta gauza bera gertatzen da txerriekin. Txerri sektorea, ez da aipatu orain arte, baina nik uste dut orain zenbait talde ari gara gai honekin, mai gainen jarriko dugu hau ere, daukagu eredu bat, erabat intensifikatua, ari gara hitz egiten, hemen Nafarroan posible da 860 UGM-ko txerri ustiategiak edukitzea, hau da, 3.500 txerri amaz ari gara, eta hori da barbaridade bat, Estatu Espainiarrean eredu horren kontra borrokatzen ari dira, eta hemen oraindik mai gainen gai hori jartzen hasi gabe gaude. Eta gauza bera gertatzen da, olio eta oliaskoekin. Daukagu dekretu bat duela 3 urte aldaketako gobernuak onartu zuena, onartzen dituena 300.000 oliaskoko ustiategiak. Hori barbaridade bata. Hori da makrogranja bat. Orduan, hau da daukagun panorama eta errealitatea Nafarroan. Ez da Kaparroso bai, Kaparroso ez, baizik eta da, ze abeltzaintza eredu nahi dugun. Eta nola joan da hau gertatzen? Esan duzu ez, 20 urteko kontua izan dela gutxi gora bera? Bai, 20 urteko kontua, begira. Esne behietan, esate baterako, duela 28 urte, bagenitun Nafarro osoan zabalduta eskualde, bailara desberdinetan, 1.950 behi ustiategi inguru. 2019an, 134 besterik ez zauden.
Horrekin ja nahikoa esan dut. Esan behar dut, 1950 ustiategi horien atzean, zeuden familiak herrietan eta bailaratan bizi zirenak, hoiekin batera, zeuden, gehienetan saldu egiten zen industria transformatzaileari, eta zeuden industria transformatzaile desberdinak, esne hori jasotzen zutenak, zeuden garraiorako sistema batzuk, aldi berean esne hori komerzializatzen zen hemen inguruan. Gaur egun, ze gertatu da, industriak bilatu dula, azalera handiak eta presionatuta, alik eta merkeen ekoiztea esnea eta alik eta volumen handienetan kostuak murrizten joateko. Eta horrek zer eragin du? Eragin du, industria joan dela poliki-poliki ekoizpen txikiei esne hartzeri ustez, eta bultzatzen joan da ekoizpen handiak. Adibide bat jarri behar dizut. Duela 4 urte horrela, baztanen, Danonek erabakizun, utzi behar ziola, ez dakizen bat, baserriri esnea hartzeri. Danonek, garai batetan, duela 20 urteta, Ultzaman, Larraunen, Leitza, Baztanen, Aezkoan, Nafarroako bailara askotan esnea jaso ikentzun, eta gaina prezio honak pagatuz. Baina, poliki-poliki, bere politika produktibista hori dela medio, eta merkantilista hori dela medio, joan zen, esnea hartzeri ustez, eta bukatuzun gaur egun bakarra dauzka hartzen du esnea herriberan dauzkan 2 ustiategitik. Eta ustiategi hoitako bakoitzak ditu 1250 behi. Hori da arazoa. Hori gertatu da esnetako behietan, baina txerriekin gauza bera gertatu da, eta olio eta oliaskoekin gauza bera. Eta gaur da eguna esate baterako, Nafarroko behiak belarrarik ez duten aiaten. Ekologikoan bakarra ustiategi bat dauku, Baztanen gainera, jauregiakoa. Baina gauza bera gertatzen zaigu, txerria, estensiboko txerririk ez daukagu apenas. Edo oliasko eta olio, orain ekologikoan ari dira gutxi batzuk sartzen, baina oso kopuru txikia da. Eta posiblea da egoera honi buelta ematea eta berriz ere itzultzea ekoizle txiki horiek berreskuratzen, nola bait? Hori nahi genuke guk. Kontun hartu behar dozo, inpaktua horrelako ereduak, inpakto ikaragarriak ditula, aipatu dut enpleguan eta tokiko garapenean, zeren horrelako ereduak ekartzen duna da ekoizpenaren zentralizazioa esku gutxitan kontzentratu egiten da, eta oso, nola esako nuen, aberastasun txikia eskaintzen dien lurraldei, eta tokiko garapenari ez dio aportatzen apenas, ez da, sortzen duen enplegua gainera da oso prekarioa, ustietegi hauek gainera oso automatizatuak eta egoten direlako. Orduan, sozialki kostu bat du, baina esan behar da medioambientalki ere baduela kostu handi bat. Zergatik, energia aldetik eta ur eta pentsu aldetik, kopuru handik behar dituztelako. Kasu gehienetan gainera pentsu transgenikoa erabiltzen da, esnetako behietan esate baterako Brasiletik eta Argentinatik ekartzen den soja, eta horrek han ere ondorioak ditu, lurra kaparamenduak gertatzen direlako han eta desforestazioa, nola baitere esateko. Gero horrelako ustiategiak baita ere eragiten dutena da, tonaka ondakin eta isurki horiek gero kutsatu egiten dituzte urak, ez kaparroson bakarrik, Eredu honetan dabiltzan guztiak, ari dira lurpeko eta azaleko urak kutsatzen. Eta purin gehiagizko purin erabileran ondorioz, lurra ere ari dira azidifikatzen eta emankortasuna galtzen. Biodibertsitatean baditu bere ondorioak, klima larrialdia eragiten duten gasak ere isurtzen dituzte, orduan medioambientalki inpaktua handia du. Gero dira ustiategi kapital handia eskatzen dutenak, ezin du edozeinek horrelako instalazio bat egin, hor atzean beste kapital injekzio batzuk egoten dira,
Eta gero, badituzte baita ere, osasun aldetik, ez? Osasun publikorako arrisku bat dira. Orain pandemia hitz egiten ari gara, eta, bueno, badirudi, ez? Jatorria egon daitekeela, hain zuzen ere, abeltzaintza intensiboa izan ote den transmisio kate horretan, ez? Orduan, zertan ari gara, ez? Eredu horrek ditun inpakto guzti horiek kontutan hartuta, guk ikusten duguna da, hasi behar dela kontrako norabidean bideak urratzen. Europan ari dira jadanik honetan. Legediaren bitartez esan nahi duzu, ala? Europan, batetik gizartea bera, ari da nolabaiteko, eta hemen ere bai, apustu bat egiten beste eredu bateko elikagaiak nahi ditu, ez? Nahi du hurbileko, gero eta jende gehiago da hurbileko elikagaiak nahi dituena, modu jasangarri batean ekoiztutakoak, eskala txikian ekoiztutakoak, orduan, Europan esate baterako bai Dinamarkan, Suezian edo Alemanian, esne ekologikoa, 10% da koizten den esne ekologikoa. Estatu Espainiarren 1% eta Nafarroan 0,1%. Azkeneko buztana garagu. Orduan, baina horrek ez du esan nahi ez dagoenik eskerik. Hemen gizarteak gero eta gehiago eskatzen du, baina ari gara importatzen esne ekologikoa. Importatzen dugu esne ekologikoa, importatzen dugu haragi ekologikoa, eta hemen, garbi dagoena da, behar duguna da, transizio bat egiten hasi. Baina transizio horretan guztiak lagundu egin behar dute. Orduan, bai gizarteak eta baita instituzioek. Hori da, administrazioak egin behar duena da, eta horregatik gu Nafar gobernuari eskatzen dioguna da, batetik, uste zala, hain eredu intensibo eta produktibista hau laguntzez, ze orain arte laguntzen aritu da, bai legeen bidez, baino baita ere diru laguntzen bidez, orduan eskatzen duguna da horrekin gelditzeko, ez emateko gehiago baimenik ustiategi handiei, eta infrakzioak egiten dituzte nahi, haizu, penalizatu bakarrik ez, ixteko. Baina aldi berean abiatu behar duena da politika bat, transizio ekologiko bat egiteko edo transizio agroekologiko bat egiteko. Sektorea berez ez da aldatuko, sektoreari lagundu egin behar zaio. Egia da oso tamaina handiko ustiategiak oso zaila dela transizio hori egitea, baina badaude sektorean, bai esnetako behietan, bai oilaskuetan edo olioetan edo txerrietan, kopuru txikiagotan eta dabiltzanak transizio hori egin dezaketenak. Orduan, gobernuei, instituzioei dagokie planifikatzea transizio hori eta laguntzea. Neurriak jartzea, nolabait ere, bide hori egin ahal izateko. Orduan, hori da eskatzen ari gatzaizkiona Nafar gobernuari, baino enpresa eraldatzaileak ere, industriak eta azalera handiek ere, badute beren ardura. Badute beren ardura, zeren azalera handien kasun esate baterako, beraiek kontziente dira gero eta sensibilidade gehiago dagoela, eta gero eta produktu ustez jasangarri gehiago erabiltzen dute, baina beti ez da horrela. Horregatik salatu egin dugu adibidez, azken aldi hontan, Eroski, hemen Nafarroan, bere esne marka zuriaren barrenean, ari dela Kaparrosoko esnea saltzen, esne jasangarri bezala. Kaparrosoko esnea ez da jasangarria. Ez da 1250 behiko ustiategi bateko esnea ere ez da jasangarria. Jendea ezin da horrela manipulatu eta horrela engainatu, nahasmena sortzen duelako. Horregatik guk eskatzen diogu, bai Eroskiri, bai Merkadonari, bai azalera handi guztiei, benetako apustu bat egin dezatela, eta jenderi eskaini diezaiotela Europan egiten duten bezala, hemen ere, aukera, larreko esnea, edo estensiboan egindako esnea, olioak, oilaskoak, txerrikia konsumitu ahal izateko. Eta beraiek kolaboratu egin behar dute, industria transformatzailea bezala, eraldaketa hori egiten. Nola? Adibidez primak emanez, inzentibatuz ekonomikoki sektorea transizio hori egin dezan.
Beraiek ardura, instituzioak bezala, beraiek ardura handia dute. Dena den, aipatu duzuna ez, etiketena, hori ez dago nolabait mugatuta, ez dago legerik hori ez, zehazteko, zer den jasangarria, zeintzuk diren mugak? Bueno, gertatzen dena da hori da ongizate, animalien ongizatearekin bezala, ez da, badago zeilu bat, baina zeilu hori kontrolatzen dute Europako ustiategi erraldoiek edo handiek. Orduan, hor jartzen dituzten parametroen arabera, bai, betetzen dute. Jasangarritasuna guk jasangarritasuna ulertzen dugu eredu bati lotua. Eta eredua ez da 1250 pegi eukitzea, baizik eta guretzat eredu jasangarri bata lurrari lotutako ustiategi bat. Hau da, behien kasun esate baterako, izango litzateke belarra jaten duten behi ustiategi bat, eta ustiategi bat non kopurua lotua dauen zuk duzu lur kopuruari nola baitere esateko. Hori izango litzateke jasangarritasuna. Horregatik esaten dugu, ekologikoan egiten dena bai da jasangarria. Edo larrean ibiltzen den behiaren esnea, bai da jasangarria. Baina ukuluratua dagoen behi ustiategi bat, 100 behi daudenak, pentsue atope jaten ari direnak, berdintzait Brasildik ekarria edo nundik, eta apenas belar berderik ikusten ez dutenak, hoi ez da jasangarria. Eta kontsumitzaileak nola jakin dezake nondik datorren produktua? Hor dauka arazoa, kontsumitzaileak, nik uste gero eta lehen esan dutena ez, sensibilidade gehiago dago, baino daukan arazotako bat, hainbat produktutan, ez duela bat ere erreza eskuratzea elikagai jasangarri horiek. Egia da gero eta gehiago daudela, baino badira zenbait arlotan, txerri haragian esate baterako, edo esnearen kasuan oso zaila daukana. Baino horrek ez du esan nahi presionatu egin behar du. Indarra egin behar du, eskatzeko bertako produktu edo elikagai ekologikoak edo modu iraunkor batetan egindakoak. Eta jadanik badauden kasutan, esate baterako badugu barazkietan, edo ardi sektorean ardi gaztatan, ardi esnekietan, edo olioetan esate baterako badaude arraultza ekologikoak, oliosko ekologikoak ere poliki zabaltzen dizte, edo haragiaren kasuan, apustu egin behar du nolabait ere, jasangarritasun nik aipatu duten kontzeptu edo balore horiek biltzen ditun produktu jasangarri edo elikagai jasangarrien alde. Eta landu behar duena da, batez ere bilatu behar ditu produktoreekin harreman zuzena. Lantzea edo herri eta auzotako merkatuetan edo dendetan, denda txikietan, gertuko dendetan eta horrela, errezagoa delakoz produktu horiek edo elikagai horiek aurkitzea. Aipatu dugun bezala, zu elikadura burujabetzaren aldeko plataformako kidea zara, eta plataforma horretatik aipatu duzun bezala, eskari desberdinak, gauza desberdinak eskatzen dituzue, eta protestaren bat ere egin izan duzue. Orain, hemendik aurrera, zeintzuk dira zuen asmoak edo baduzue zerbait planifikatua, konkretua, pentsatua? Bueno, gure asmoa da, laizter, gainera maiatzaren 8an, bilera bat daukagu hemen Iruñan, gaina sustrai erakuntzak antolatuta, hainbat eragile deitu ditu, bai konsumoarekin lotutakoak, likadura burujabetzaren inguruan dabiltzen mugimendu desberdinetako eragilek, ingurumenaren alde lanean ari direnak, sindikato, maila gizarteko eragile desberdinak deituta dauzka, eta hor eragile mordoska bat elkartuko gara hain zuzen ere bide horri bat lantzeko.
Eta zentzu horretan esan dezakegu, hemen Nafarroan gaia mugitzen ari dela, interesa handie piztu da, guk uste ginen baina askoz ere handigoa, lortzen ari gara gaia agendan jartzea, mahai gainean jartzea, eta aurrera begira iruditzen zat gizarte mailan presioa zatuko dela, areagotuko dela eta indartuko dela. Eta da bide bakarra gauzak aldatzen hasteko hemen. Orduan etorkizunari begira ikuspuntu nolabait positiboa duzu, ez? Positiboa zentzu horretan, jendea mugitzen hasi dela, eta kontzientzia hartzen hasi dela benetan daukagun errealitateaz. Hau oso importantea da, zen administrazioek eta aipatu duten industria eraldatzaileek eta azalera hundiek berez ez dituzte aldaketak egingo. Aldaketak hauek egingo dituzte ikusten badute herritarren aldetik badela mobilizazio sozial fuerte bat eta lortzen baldin badugu benetako presio bat eragitea. Orduan denon esku dago. Bai, gure esku dago. Ez dakit bukatzeko, mezuren bat azpimarratu nahiko zenuken? Nik herritarrai luzatuko nieken mezua da kontsumo arduratsua egiteko, begiratzeko ongi zer erosten duten, bere eguneroko jatekoan, ze beraiek daukate ahalmena, daukate giltza, nolabait ere eredu hau aldatzeko. Niri aurten asko gustatu zait, Rigorak egin duen jarri duen leloa plateratik baratzara. Hori da kontua, plateretik landa eremura edo plateretik lurrera hori bideratu eta bultzatu dezake kontsumitzaileak. Orduan hori iruditzen zait giltzatako bat dela, eta nik dei egingo nioke horretara, eta gero noski parte hartu dezala guk martxan jartzen ditugun ekimen guztietan. Primeran. Mila esker Gotzone hona etortzeagatik eta guztionen berri emateagatik. Eskerrik asko zuei. Udalerrietako albistetara pasako gara. Barainainen pegatina lehiaketa abiatu dute, eta uda honetan zer, parrandan ibili eta ganbara erabili lelotik abiatuta, pegatina baterako diseinu bat sortu beharko da, aisialdi eta denbora libre osasungarria adierazi eta simbolizatuko duena. Gaur egun COVID-19aren ondorioz sortu den errealitatea, adiskidetasun eta maitasun harreman osasungarriak, tratu honak, berdintasuna, aniztasuna eta inklusiboa kontuan hartuta. Besteak beste. Diseinuak, originalak, norberak sortuak eta argitaratu gabeak izan beharko dute. Lanak teknika librearekin egin ahal izango dira, zuri-beltzean edo koloretan. Proposamen guztiak DIN A4an aurkeztuko dira, 9,5 zentimetroko diametroko formatu zirkularrean, eta urtea agertu beharko da. Barainainen erroldatutako gazte guztiek parte hartu ahal izanen dute, 12 eta 30 urte bitartekoak badira. Parte hartzaile bakoitzak lan bakarra aurkeztu ahal izanen du. Lanak gazteriarentzako baliabide zentroan aurkeztu beharko dira, apirilaren 26tik maiatzaren 31 bitarte, biak barne. Zentroa zabalik dagoen orduetan. 2 sari izanen dira, 100 eurokoa bata eta 75 eurokoa bestea, txartel itxurakoa. Txartela, Barainaingo edozein denda edo zerbitzutan trukatu ahal izanen da. Zinemarako sarrera bat banatuko da aurkeztutako lehenengo lanentzako. Informazioa daramaten oinarriak eta kartela udalaren webgunean eskura daitezke. Horretaz gain, herritarrei zuzendutako inkesta bat egin dute Arga ibaiaren gaineko zubiaren eraikuntzari buruz. Maiatzaren 4, 5 eta 6ean udaletxeko erabilera anitzeko gelan 9etatik 2:30 eta 4etatik 7:30 aurki daiteke. Eta bestalde, maiatzaren 15ean larunbata Otakudei Barainain izango da Baragazten, 11:30 2:00 eta 4:30 8:30 doako sarrerarekin. Bertan, bideojokoak, manga liburutegia, txapelketak eta lehiaketak izanen dira. Txapelketak eta lehiaketak arratsaldez egingo dira eta guztietan sariak egongo dira irabazleentzat. Izen emateak Baragazten edo telefonoz egin ahal izango dira maiatzaren 14 arte edo egun berean.
Gainera, larunbat honetan terraza artearekin ekimena abiatuko da Olkarium Ensemble taldearen kontzertuarekin. Arratsaldeko 7etan izango da Barañaingo Kulturagune plazan, eta sarrerak doainik izan arren lehenagotik izena eman beharko da online. Eta Barañainekin bukatzeko txontxongiloen jaialdia ospatzen ari dira. Egitaraua eta hipnosiak udalaren webgunean kontsulta daitezke eta aurretiko sarreraren eskuratzea online eta doan egin daiteke maiatzaren 7ko arratsaldeko 7ak arte. Eguesen, maiatzaren 10 arte, kirol eskoletan plaza berritzeko epea zabalik da. Prozesu hau 2020-2021 denboraldian Eguesibarko kirol eskola batean izena emanda egon diren kirolariei dago zuzendua soilik. Honen inguruko informazio guztia online kontsultatu daiteke udalaren webgunean. Eta bestalde, Eguesibarko udalak ostalaritzarako lokalak eta terrazak egokitzeko eta tokiko merkataritza digitalizatzeko laguntza berriak aurkeztu ditu. Gainera, horretaz gain, atzo inauguratu zuten Eguesibrik, legoak eraikiz tokiko merkataritza sustatzeko ekintza berritzailea Espainian. Herrialde osoko 8 lego eraikuntza elkarte biltzen dira lehen aldiz erakusketa egiteko. Gainera, aire zabalean egiten den mota honetako lehen topaketa da. Lego mundurako hain garrantzitsua den mugarri hau Discover Bricks enpresarekin elkarlanean antolatzen ari da. Ekintza honen bidez, udalak tokiko dendak hobeto ezagutzera animatu nahi ditu herritarrak. Horretarako, 3.000 liburuxka banatuko dira egin beharreko probekin, eta gainditzen dituzten pertsonek hainbat sariren zozketan parte hartuko dute. Galarko zendean, maiatzeko eta ekaineko kultura agenda kaleratu dute. Honen barne, maiatzaren 15 larunbata ibilketa nordikoaren oinarrizko ikastaroa eginen da goizeko 10 ordu batetara udaleko erabilera anitzeko aretoan. Alderdi teorikoa landuko da eta ondoren irtera bat eginen da praktikan jartzeko. Gehienez, 12 pertsonak ardezakete parte eta izen ematearen ordenaren arabera hautatuko dira parte hartzaileak. Izen emateko azken eguna ostiralean maiatzaren 7an izango da eta ordaindu beharreko kuota 10 eurokoa izango da. Maiatzaren 15ean ere, arratsaldeko 6etan eta Arlegi frontoian, Trikidantz taldearen kontzertua egongo da dantzari eta kilikiez lagundua. Hurrengo egunean gainera, igandean berrera bizi euskarazko antzerkia eskainiko dute Getze udaletxeko plazan goizeko 11etan. Eta datozen asteetan, kontzertuak, erakusketak, kirol jarduerak eta bestelakoak izanen dira. Agenda osoa udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Iruñearekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak antolatutako Pamplo Sound online musika jaialdiak bere 2. edizioa abiatuko du datorren maiatzaren 14ean. Kasu honetan, udaberriaren gaia hizpide hartuta. Ekimen hau pasaden Gabonetan jarri zen martxan musikaren sektorea laguntzeko bide gisa. Izan ere, musika bereziki jasaten ari da osasun krisiaren ondorioak. Ezinezkoa baita kontzertuak eta ekitaldi jendetsuak egitea. Herritarren erantzun positiboaren aurrean, edizio berri hau abian jarri da 10 kantu berrirekin, eta guztira 58 musikarik parte hartuko dute. Besteak beste, Ane Lukin, Iker Piedrafita, Tonino Carotone eta Germán San Martinek. Hainbat estiloetako taldeak elkartu dira, konposatzeko, entsaiatzeko, moldatzeko eta azkenik emanaldi bat egiteko, estilo eta soinu nahasketa horren adierazgarri. Jaialdian egiaztatzen halko da nola Ane Lukinek adibidez Pamplo Sound jaialdiari esker abiatu ahal izan duen Los Tenampas taldearekin batera Operación Triunfo Akademiatik aterazenetik gordetzen zuen gai bat, non kontatzen baitu nola faltan sumatzen duen bere jendea. Edo Monte del Oso taldeak Gorka Urbizurekin batera eta ukitu elektrikoaz konposatutako suzko bola abestia entzuten halko dugu. Hemengo artista batzuk, hala nola Iker Piedrafita, Tonino Carotone, Jose Ramon García, Gorka Urbizu, Pedro Fernández Razkin eta Germán San Martín arduratu dira jaialdiaren kartela osatzen duten 10 abestiak sortzeaz. Eta horiek pamplonasound.es webgunean entzuten halko dira datorren maiatzaren 14tik aurrera. Halaber, Iruña Kultura da ekimenaren sare sozialetako profiletan, elkarrizketak, making ofaren uneak eta artisten gogoeta interesgarriak agertuko dira. Pamplo Sound edizionen balio erantsia sormen artistikoaren aldeko apustua eta sustapena da. Ez da artistek eta musikariek bakarrik abestiak interpretatzen dituzten jaialdi bat.
Izan ere, artistek nahi dituzten abestiak sortzen eta berreikusten parte hartzen dute. Zentzu horretan, udalak musikaren sektoreari, abeslariei zein musikariei lagundu ez ezik, tokiko artistei ere balioa eman nahi die bere sormena erakusten lagunduz. Eta horrela, gure herrialdean dugun sormenerako moldakortasun handia eta musika aberastasuna erakutsiz. Pamplo Sound jaialdiaren 2. edizio honetako berrikuntza nagusia da oraingoan musika sorkuntza sustatzea bilatu dela, artistei gonbit eginez jaialdirako pieza berriak sortzeko, edo beren gaietako bati moldaketak eta doikuntzak egiteko. Konposizio berriak sortze aldera, horrela ekimen honen filosofian sakontzen da. Artisten lankidetzaren bitartez, hiriak duen musika aniztasun eta aberastasuna erakustea xede harturik. Kaixo, Luis, zer modu? Kaixo, ondo. Ondo, Lizarra aldetik, ze berri? Bueno, berri gutxi, gauden moduan berriak asko ez daude, baina bueno, jarraitzen dugu hemen. Bueno, eta duela gutxi ez, apirilaren 20ean, ala aste horretan, berriz ere ireki zenuten oinez denda, Lizarran, orduan hori suposatzen dut ez pozteko moduko albiste bat dela. Bai, ongi, bai. Pasaden urtean, denda zegoen, baina hori urtarril arte, eman ziguten epea hor egoteko. Orduan, bueno, 2 hilabete hauek egon gara hor, itzen genuen beste lokal bat edo, eta bueno, bai, utzi digute beste lokal bat, eta, bueno, bai, irekita ja, eta martxan. Eta bisitari asko jaso dituzue? Bueno, poliki. Momentuz poliki, bai. Baina, bueno, posik gaude zer ez, baita hor biltegia daukagu, irteera prestatzeko, eta lokala oso handia da, eta hori, bai, oso ongi. Ez da justu ez, Lizarrako Nafarra oinezari, Lizarra ikastolari tokatu zaio pandemiaren kontu guztia kudeatzea, eta azkenan zailtasun asko ez izan dituzue. Bai, klaro, dena oso ongi joaten zen, pasaden urtean, baina hori martxoan, taska. Orduan, erabaki zen jarraitzea beste urte bat, eta bueno, hor gaude. Ezin dira gauzaz kontolatu, baina bueno, irteera bai egiten ditugu, eta bueno, beste jarduera batzuk ari dira egiten. Eta bueno, gero urrian, zerbait egiten dugun baita. Bueno, alden heinean ez, bazabiltzate hor posible den guztia egiten, ez dela gutxi. Bai, hori da. Zerbait egingo da, oinez egunean. Baina, klaro, dakigun oinez egune bezala, ez da izango. Baina, bueno. Eta, konta igustu pixkat, denda hau, non dago kokatua eta noiz irekitzen duzue? Begira, García Restaurador kalean dago, 7 zenbakian, bai, eta orain momentuz, ari gara irikitzen asteartean eta asteazken arratsaldean, 5:30 8 arte, eta gero ostegunean, goizean eta arratsaldean. Goizean hemen azoka ospatzen da, eta, bueno, herritik jende asko dator, orduan, ostegun goizean irekita daukagu, 11:00 ordu bat eta erdi arte, eta gero ostegun arratsaldean baita 5:30 8 arte. Eta gure asmoa da, hori, ostiralean eta larunbat goizean irekitzea baita. Ordu bizkaneko. Bai, momentuz. Momentuz posik 3 egun irekitzen dugula. Bueno, saiatuko gara hori ostiral arratsaldean eta larunbat goizean irekitzen. Eta ze produktu aurki ditzakeguan? Bueno, hori kamisetak, sudaderak, gero osagai desberdinak, eta, bueno, emakume, gizona, haurrak, hori da. Eta orain, hori, eskaera dago udako arroparekin, oraindik ez da iritsi, baina, bueno, hori. Laizte iritsiko da orduan. Bai. Ea bero, iritzen den baita. Eta zer da jendeak gehien eskatzen duena edo gehien gustatzen zaiena? Hombre, azkenean kamisetak eta sudaderak.
hori presio oso ona daukate, eta logoa, nire ustez oso polita da, logoa, eta hori, 4 logo ditugu, gero 2 berri egin dira, orduan, eta gero kolore asko daude, erabakitzeko orduan. Gustu guztientzako, orduan. Bai, hori bai. Eta, aipatu duzu, ez? Aipatu dugu, pandemiaren egoera, gero ere urtarriletik apirilera arte ez duzuela lokalik izan, orduan ere, suposatzen dut ez, online, inoiz baino gehiago salduko zenutela, indar gehiago zuela agian hor, ez? Hori da, eta gainera, ja pasaden urtean, gore ikusten, erabaki zen baita, online webgunea, oso ongi prestatzea, eta produktu askorekin, eta hor jarraitzen du. Orduan, produktu, gustatzen zaigun gehien gauza da hori, produktu asko daudela hor barruan. Normalean beste urteetan eskaintza esen handia, baina gerta honekin hori erabaki zen, eskaera hori, nahi duena eskaera bat egin, dauka, arpitzeko arropa desberdina. Hemen, somatu duztue, ez dakit jendeari agian gehiago kostatzen zaiola online erostea eta nahiago duela presentzialki, ala jendea moldatu da eta... Bueno, a ber, azkenean, konturatu gara, hori, beste, Gipuzkoatik, Bizkaiatik, erosten dutela. Gara, ezin diren ez etorri ona, online salmentak horiek dira. Zerez, irterak egiten ari gara, eta irtera baita, oso ongi, joaten dira. Gero Lizarrako jendea normalean dendan erosten du. Eta orain, hemendik aurrera, baduzu ez dakit pentsatua nonbaitera mugitzea, postutxoak jartzea eta alakoak? Bai, hasi gara hori pasaden hilabetean, hasi ginen ja irteran ekin, eta adibidez egin genituen 2 irtera, eta pasaden asteburuan eta asteburu honetan 4 egingo ditugu. Duan, bai. Usten diguten lekura gugoaz. Eta zergatik da garrantzitsua Lizarra ikastolari laguntza hau ematea? Begira, Lizarrako aurreskola, Lizarra ikastolako aurreskola aldatu behar da. Berritu behar da, zerez, azkenean, familiak joaten direnean ikastolara, lehen gauzisten dutena da hori, aurreskola. Orduan, dezente egon behar da, oso polita egon behar da, eta orduan dirua horretarako izango da, segurazki. Orduan bai ez, eskatzen duzu jendeak alduen bezala kolaboratzea. Kontutan izan da ere, pandemia tokatu zaizuela eta urte betez atzeratu behar izan duzuela. Bai, daramagu 2 urte hor, erabaki zen hori jarraitzea, eta merezi dugu gaudenak hor lanean. Egon garen jende guztia hor 2 urte, merezi dugu hori, gero emaitzak itxea orduan. Bai, esaten dienei laguntzeko zerez behar du, Lizarraldea behar du aurreskol berri bat. Orduan, zuentzat ere, zer suposatu du guztionek lan bikoitza? Nazazu. Normalean urte batean lan asko dago, orduan 2 urtetan jendea eta danuko gaude hor, por amor al arte, orduan. Baina, jende berri sartu da, egon direnak jarraitzen dute jende asko, orduan, eta Lizarraldeko jendeari baita eskatzea sprint final falta dela. Orduan, naiz eta ez jakintasuna egon, ez? Oraindik jendea bai gogotsu dagoela. Bai, azkenan pentsatu behar dugu hori oso gutxi falta dela, eta ateratzen dugun dena, izango da aurreskola berri bat, etxeko Lizarra ikastola, orduan merezi du, klaro. Ez dakit ja, bukatzeko, ez, mezuren bat bidali nahiko zenukeen edo zerbait azkarratu nahiko zenukeen. Ez, jarduera jarraitzen ditugula egiten. Eta, jendeari igual ikusten badu oinez postu bat, ez dakin nun, zerbait erostea. Eta gero urrian, ja mugituko gara eta nola jendea aldu lagundu edo... Momentuz oraingoa ez, eta etorkizuna
ea nola datorren. Claro, eske momentuz ezin du planak egin, eta orduan, baina, bueno, zerbait egingo du, ziur. Primeran. Mila esker, Luis, gurekin Zuei, hitz egiteagatik, eta espero dugu zuei. jentea animatzea. Kriston Bai, laguntzea. eskerrik asko. Beste bat arte. Bueno, agur. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.